Euskal Herritarrok paper garrantzitsua jokatu dugu, eta gure balioak, sormena eta kultura erabili ditugu gizarte hobe baten eraikuntzarako. Eta orain, erronka berri bat dugu. Garai zail hauetan, eskuin muturrak dakarren iluntasunaren aurrean, Euskal Herria itsasargi izanen da. Bakearen, aniztasunaren, justizia sozialaren eta herrien babesleku bat Europan. Baina guztiok gara beharrezkoak eta une erabaki honetan ezin dugu etxean geratu. EH Bildu da Nafarroak Europan diputatu bat izateko aukera erreal bakarra. EH Bildu soilik eramango du Europara 7 lurraldeak ordezkatuko dituen eurodiputatu abertzale eta ezkerrekoa. Ezin dugu aukera galdu, ezin da bozka abertzale eta ezkerrekorik bidean geratu. Guk beteko ez dugun lekua gure herriaren eta gure herritarren eskubideen aurka daudenek beteko dutelako. Batu gaitezen. Entzun dadila Europan Euskal Herriko ahots ezkerreko eta antifasista. Orain da Euskal Herriaren unea. Bozkatu Euskal Herria Bildu orain Errepublikan.